Honen bestez eh, amaitzen da gaurko eh, saio hau. eskerrak eh, eman eh, bai gaur parte hartu dezuten pertsona guztiei, islariei, nik usten dut begira eh, izugarri zabala eman diogula eh, gure gizartea jasango dituen datozen urte, urtetan eta ja gaur egun jasaten ari den hien inguruan, begira da teknologikotik, begira da empresarialera, begira da sozialago batera gerturatu gera eta azken unean baita ere begira da humanistiko edo balioi dagokien begira da hortatik ere esaiatu gera halako e, eh, zertzela da batzukin eh, gai hain kompleksu eta hain zabala den eh, gai bati eh, nolabait heltzen. E, gure aldetik eh, Mondragon Unibertsitatean aldetik, ba, gure borondatea da eh, jarraitzea, lehen ondo islarek ondo aipatu duten bezala, pertsonak ezten, pertsonak eh, eh, formatzen, ezagutza sortzen, eta ezagutza hori ba, gure gizartearekin, bai enpresekin, eta bai beste erakunde, eta antolatu, eta antolatu gabeko gizartearekin, ba, ezagutza hori transferitzen. Beste, eskarrek baita ere, ba, foro aldundiari, ba, hemen atzetik dagoen e, lan guzti den e, babesa eman digutelako, eta besterik gabe, ba, egun nuna izan. Eskarrek.